nire lehenengo hitzak izan behar dira zuei guztioi zoriontzeko. Zorionak hautate probak gainditu egin dituzuelako, eta hemendik aurrera 9 hilabeteko ikastaro egingo duzuelako, bai ertzainak izateko, baita ere Euskal Herriko udalerri guztien udaltzainak izateko. Beraz, hori esan eta gero, nik ere eskertu nahiko nioke Eusko Jaurlaritzari aukera hori denon artean deialdi unifikatu bat sortzeko eta egiteko kontuan izan da, hau dela, lehenengo deialdia unifikatua dana, bai ertzainen eta udaltzainen deialdi unifikatua. Eta horrezegatik, guretzat, Euskal Udalak harro gaude, Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan, gure udaltzaingoen eta ertzaintzaren belaunaldi berritzeari eta plantillari gazteagotzeari laguntzeaz. Oso importantea da ere kontuan izatea, guretzat oinarrizko zerbitzua da udaltzainena eta baita ere ertzaintzarena, eta beraz oso importantea da ere modernizazio horri aurre egitea eta bermatzea. Polizia gero eta prestatuagoa, euskaldunagoa, eta batez ere gero eta berdintzaleagoa. Kontuan izan behar dugu, zuetako eren bat emakumezko pertsona direla, eta beraz alde horretatik ere pozgarria da. Udaltzaingoek eta ertzaintzak erakutsi dute, batez ere azken pandemia urte hauetan, oinarrizko zerbitzua dela, eta zuek egiten duzuen lana oso importantea da ere, pandemia urte hauetan gure bizitza aurrera ateratzeko, ez? Eta erakundeok konpromisoa dugu behar diren giza baliabideak eta baliabide materialak ematen jarraitzeko zuen lana egin dezazuen. Oinarrizko mailako agente promozio hau beste urrats bada konpromiso horretan. Eta nik azpimarratuko nuke, edo nituzke 3 ideia. Batetik oso importantea da auzolana, elkarlana. Euskal Herriko udalen eta Eusko Jaurlaritzarekin batera egin dugun lan partekatu hori, zabaldu behar dugu, hedatu behar dugu udalerri guztietara. Eta horrelako deialdiekin sustatzen dugu elkarlan hori, beharrezkoa den elkarlan hori, ertzain eta udaltzainen artean. Bestetik, etorkizuna. Gaur ere erakusten da harrobia dugula Gasteizen, Euskadin eta udalerri guztietan, eta oso garrantzitsua da Euskadirentzat. Eta azkenik, konfiantza. Eta hori ere eskatu beharko dugu beste behin ere. Euskal gizarteari eskatzen diogu konfiantza izatea, ertzaintzan eta baita ere udaltzaingoetan. Azken finean, oinarrizko zerbitzua egiten duzue gure bizitza hobea izateko.